Eibarko udalak K vitamina, Eibarrek behar duen vitamina kanpaina aurkeztu zuen Errebalen joan den ostiralean abenduaren 12an. Bideo podcasten kanpaina berritzailea da, Eusko Jaurlaritzako turismo, merkataritza eta kontsumo sailaren babesarekin, eta bere helburua tokiko saltokiei eta mostradore bakoitzaren atzean dauden pertsonei ikusgarritasuna ematea da. K vitaminak balioan jarri nahi du saltokiek hiriko bizitzan duten funtsezko eginkizuna. Ez dituzte bakarrik produktuak eta zerbitzuak saltzen. Enplegua sortzen dute, ekintzailetza bultzatzen dute, aberastasuna banatzen dute eta Eibarko kaleak girotzen dituzte. Ikusentzuneko sail honen bidez, benetako istorioak eta erronkak ezagutaraziko dira, eta ibilbideak ospatuko dira, merkataritza hurbil eta jasangarriaren aldeko apustua egitearen garrantzia indartuz. Claro, queremos nuestro comercio vivo, queremos nuestras calles bonitas, iluminadas, vivas, pero bueno, luego también tenemos que hacernos responsables de las decisiones que tomamos, ¿no? Y yo creo que precisamente en épocas como esta, que estamos ya en plena campaña navideña, pues esto es importante recordarlo, ¿no? Que las decisiones de cada uno y de cada una de comprar en un sitio o en otro marcan la diferencia. Bideo podcastaren lehen denboraldiak 10 atal ditu eta Eibarko denda ugaritako arduradunen testigantzak eta esperientziak biltzen ditu. Lehen kapituluetan ehungintzako, optikako, ostalaritzako, elikadurako, mertzeriako, liburu dendako eta eskulanetako negozioak agertuko dira. Ekimen honen bidez, haien historia kontatu nahi ditugu, haien erronkak ezagutu, haien ibilbideak ospatu eta komunitatean duten rolari balioa eman nahi diegu. Kanpaina honekin udalak herritarrak tokiko negozioekin konektatu nahi ditu, proiektu bakoitzaren atzean dagoen alegina, sormena eta dedikazioa erakutsiz. Tokiko ekonomia indartzen eta merkataritzaren balioa aldarrikatzen duen ekimena da. Bideo podcastak asteazkenero argitaratuko dira datorren urtarrilaren 7tik aurrera, YouTubeen eta Eibarko udaleko sare sozialen bidez.